Fernando Aire Salvador gogorarazteko eguna 1976an hiltzenetik antolatzen dute Urepelen, baina orain 10 urtetik ekitaldia Deiadarra elkarteak antolatzen du. Nola Salvador den kultura edo sustraioetatik zati bat, baina zati importante bat guretzako, bide horretatik nahi dugu segitu, ez? Salvadorren etxolarako martxarekin hasi dute eguna, aurten gainera Jose Mari Iriondoren Salvadorren itzalean 10 urte liburua aurkeztu dute. Askotan aurkeztu nuenik Salvador gaia jarri nizkion, beste bertsolariei bezala. Eta garai hartanik Salvadorrekiko izan dituen sentimentuak. Hortik sartzen naiz bigarren zatian, Deiadarraren 10 urte hauetako kronikak. Hemen bota omen zuen lehen bertsoa Salvadorrek 16 urte zituela, ostatuan barruan bertxotan ari zirenei, kanpotik erantzunez bota zuen lehen bertsoa. Ordutik 11 plazatan ibili zen. Ongi ezagutu zuen Jose Marik Salvador. 77ko txapelketako txistu famatu haiek apaitzen ditut, nik herri irratian jaialdia zuzenean eman genuen. Amorizari entzunenik, beak entzunik bertzuik onena hori izan zala. Txistu jo ondoren, beak nola hori gaindituaz, nola bertzu hori entzunez. Aurten Salvadorren lagun mina zen Inazio Izmendi Basarri ere omendu dute Urepelen.